bideotutorial honi esker, izen emateko aplikazioa erabiltzen ikasiko dugu. Gasteizko udalaren jardueretan izen emateko. Aplikazio honetan jasota daude gizarte etxeetan, kirol instalazioetan, bizan zentroetan eta beste espazio batzuetan egiten diren udal jarduerak, programen, lekuen eta ordutegien arabera sailkatuta. Sartu vitoriamarratxogasteiz.org/gizartetxeak helbidean eta hautatu ikastaroak eta lantegiak atala. Bertan zaudela, hiru modutan bila ditzazkezu jarduerak. Programaren arabera bilatuz gero, hainbat gai eta motatako jarduerak dituzten programen zerrenda bistaratuko duzu. Hautatu programa bat jarduera horiek non egingo diren ikusteko. Kontuan izan, laukitxo hau markatu dezakezula leku libreak dituzten jarduerak ikusteko. Zentroen arabera bilatuz gero, jarduerak egiten diren leku guztiak ikusiko dituzu. Aukeratu nahiago duzun zentroa eta bertan egiten diren jarduera guztiak ikusiko dituzu. Azkenik, jardueren arabera bila dezakezu. Alfabetikoki ordenatuta baitaude. Aukeratu nahi duzun jarduera eta, behin sartutakoan, zentro batean baino gehiagotan egiten bada, aukeratu nahiago duzuna. Taula bat bistaratuko duzu, jarduerei buruzko informazioarekin. Aukeratu gehiago ikusi eta jardueraren deskribapena, prezioak, baldintzak eta bar bistaratuko dituzu. Izen emateko epea zabalik badago, izen eman botoia ikusiko duzu. Egin klik eta identifikatu HUT txartelarekin, ziurtagiri digital batekin edo zure datu pertsonalen bidez. Izen emateko pasabidean sartuko zara. Jardueraren laburpena agertuko zaizu eta zure datu pertsonalak dituen lauki bat. Egiaztatu datu guztiak zuzenak direla eta bete gainerako datuak, baieztatu izen ematea. Ados sakatzean, beste horri bat zabalduko da. Zure datu pertsonalak eta ordaindu beharreko tarifa adierazten dituena. Bi egun izango dituzu ordainketa egiteko, eta bi modutan egin dezakezu. Lehenengoa online, eta bigarrena aurrez aurre. Aurrez aurre ordaindu nahi baduzu, sakatu ordainagiria deskargatu. Aipatzen diren lekuetan ordaindu dezakezu, ala nola gizarte etxeetan, banku batzuetan, eta abar. Gogoan izan, udalak antolatzen dituen jarduera guztiak ez daude izen emateko aplikazioan. Zure jarduera ez bada aplikazioan ageri, informa zaitez izen emateko moduaz. Halaber, gogoan izan, jarduera gehienetan izen eman dezakezu 010 edo 945 16 11 arreta telefonara deituta. Baita aurrez aurre ere, gizarte etxeetan eta kirol instalazioetan. Orain zure txanda da,